Hemen dago gizona, paper honetan dago. Nago, gizonago sentitzen naiz, ta maiz ez naiz sentitzen. Hortik dabil, ez dakit nundik, agian lemoara doa tranbian. Baina hemen, paper honetan dago. Hemen imini du bere zera, zer da, ezer ez da, eder festa. Esan nuen, zuen, jauna. Bero horren zerbitzari apur honek, jakin du nolatxe horretan libre dagoen giltzeoroaren enplegoa. Beraz, nunbait jatupe bat edukitzeko premia bizian aurkitzen naizelarik. Atsegintasuna dadukat bero horren. Mesedeari nire zerbitzuak eskaintzean, eta. Jainkoak salba dezala Espainia, halako egunean, otxarkoagan. Gizona apurra da, berak aitortu du, eta baldin hitz egin behar badut, ezpa naiz isiltzen. Nire hitza gizonaren parekoa izanen da, eta. Noiz arte katilina, eta lehen zen edo, nire hitza zuri zuzentzen dizudanean. Nire eskaratxetik hartzen dut ganibeta, penaz eta ezin bestean, burnia sartzen du haren barnean, eta entregatzen dizut hitza, apurturik. Gizonaren berdina izan dadin. Hemen, Jesus.